taldea Lanestosako arkudantza egitagaitik harrera moduan. Harrera, pitzia eta oso polita benetan. Eskerrik asko. Oso berezia da. Euskal Dantzaren Biltzarrako ikurrina da eta eskuz eginda dago. Badago emakume bat, Maribel Ortiz Zarate, bera izan zen Arabako Dantzaren Biltzarrako lehendakaria duela urte batzuk, baita ere Euskal Dantzaren Biltzarrakoa eta bera josi egin du guretzat. Eta une honetan ikusi ditugu etorri diren dantzatalde guztiak. Guztira 54 dantza talde bertaratu dira eta aipatuko ditut haien izena. Arabatik Adurtza dantza taldea Gasteizetik, Eguzkilore Gasteizetik ere, Aize Dulantzi, Alegria Dulantzitik eta Jare Gasteizko taldea ere. Bizkaitik talde asko etorri dira eta saiatuko naiz guztiak aipatzen. Arabako bi astu ditut, Oketa Alai, Zigoitikakoa eta Orbela Alai Gasteizkoa. Eta ja Bizkaira joan da, Agintzari Basaurikoa, Alkartasuna Bermeokoa, Amaia Barakaldokoa, Batasuna Arrizbide Bilbokoa, Berriztasuna Portugaletekoa, Bihotz Alai Deustukoa, Bihotz Gaztea Santurtzikoa, Danetarako Danok Trapaganekoa, Edurre Basaurikoa, Eguzki Balmazedakoa, Etorki Ugaukoa, Gazte Bilbokoa, Goialde Erandiokoa, Goierri Bilbotik, Gorentzeileak Sondikatik, Iremine Berrizekoa, Itzartu Algortatik, Bakiokoa, Itzazarria Getxokoa, Laguntasuna Barakaldokoa, Maaztia Santurtzikoa, Mendia Arana Karrantzakoa, Oinari Usalsolokoa, Salbaitzaile Bilbotik, Talde Batua Kabadinotik, Trabudu Erandiokoa eta Zugaitza Santurtzikoa. Gipuzkoako dantza taldeak ere baditugu gurekin, hain zuzen ere Eraiki Iruñetik, Eskola Donostiatik, Goizalde Donostiatik ere eta Olarri Oiartzunekoa. Eta iparraldeko taldeak ere ditugu gurekin gaur. Hain zuzen ere, etorri dira Primadera Arbonakoa eta Zirikolat Zenperekoa. Eta Nafarroako taldeen artean Ardantzeta daukagu, Noainekoa, Elurtze Mendillorri, Mutikolaia Iruñakoa eta Txorizuri Berriozar. Gure asmoa zen diasporako talde batzuk ere parte hartzea, bideoen bidez lehenago esan dudan moduan, baina zoritzarrez pantaila ezin dugu erabili eta horregaitik ezin izango ditugu haien dantzak ikusi. Dena den aipatuko ditut, ze uste dut haien asmoa ere importantea dela eta eskertzekoa. Diasporako dantzatalde horiek dira Eusko Lagunak, Santiagokoa, hau da Txilekoa, Eusko Indarra, Montevideokoa, Uruguai, Orok Bat, San Pierre eta Migueleineko Euskaletzea, hau Ipar Amerikan dago, eta Ioiankide taldea, Buenos Airesekoa, Argentinakoa. Asmoa izan duten guztientzat eta etorri diren guztiontzat, animo guztia eta eskerrik asko hemen egoteagaitik eta dantzariak izateagaitik eta gure kultura eta folklorea hain ondo zaintzagaitik.
día realmente especial. Para los que somos danzaris es muy emocionante estar en un lugar como este. Estamos acostumbrados a bailar en las plazas, en los campos de fútbol para los dantzarieguna, en las calles, pero estar en un sitio como este y ver tanta gente unida en torno a la danza es sin duda algo que nos emociona. Estamos teniendo la oportunidad de ver a todos los grupos participantes, hoy 44, más otros 4 que han querido participar a través de sus vídeos. Son grupos de la diáspora que no podían llegar a Carranza y que por desgracia no les vamos a poder ver, pero que de alguna manera están aquí también con nosotros. Eta astu gabe, jende batzuk, pertsona batzuk, etxetik edo beste lekuetatik ikusten ari direla gure eginkizuna. Apurka bagoaz dagoen leku guztia betetzen. Ikusten duzuenez, arropa desberdinak, pertsonak desberdinak, Euskal Herritik leku desberdinetatik etorritakoak. Guztira, 54 dantzatalde hemen. Zorionez, Euskal Herrian dantzatalde gehiago daude, baina batzuk ezin izan dute gaur hemen egon. Dakizuenez ere, hau guztia EDB-tik, hau da, Eusko Dantzaren Biltzarratik antolatu da. Herrialde bakoitzan badago dantzaren biltzarra, badago Bizkaian, Araban, Nafarroan, Gipuzkoan eta Iparralden, eta denok koordinatzen gara Euskal Dantzaren Biltzarra. Urtero saiatzen gara halako ekintza bat egiten, herrialde baten, aurten Bizkaian tokatu zaigu eta leku berezionetara etorri gara. Urte bakoitzan egiten dugu beti urriaren lehenengo zapatuan, arratsaldean, eta bagoaz mugitzen herrialde batetik bestera. Aurten Bizkaian eta bukaeran esango dugu non izango den datorren urtekoa.
esan digute oraindik ez daudela talde guztiak behar diren lekuan, eta horregatik itxarango dugu pizkat musika entzuten berriro, aurrera txistulariak. Orain bai, bakoitza bere lekuan, ekitaliarekin jarraitzeko. Lehenago esan dugunez, hau da, EDB-ren ikurrina, opari bada eta benetan gauza berezia, Maribelek egin zuen, Maribelek izan zen gure lehendakaria duela urte batzuk, Arabakoa ere, eta, bueno, berak josi du eskuz, oseak, merito handia dauka eta oparitu du zigun pasaren urtean. Horregatik jartzen dugu hemen, ze azkenean ikurrina bada, baina berezia, ezta, azkenean da gure logoa batzen gaituena, bai? Bueno, hasi behar gara esaten hau guztia egingo dugula edo egiten ari garela pertsona edo erakunde batzuei esker, Euskal Herriko dantzari eguna es posible gracias al trabajo coordinado que han llevado a cabo EDB,
Bizkaiko Dantzarien Biltzarra, y se ha contado para ello con el apoyo del Gobierno vasco, de la Diputación Foral de Vizcaya y del propio Ayuntamiento de Carranza, que ha estado muy implicado. Así que hay algunas personas de estas entidades que nos quieren dar hoy la bienvenida. Uste dut denok gaudela? A ver, hasteko, Pedro Romeo Lizarraga bera da Euskal Dantzarien Biltzarrako presidentea. Pedro, zu lehena. Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburu Ordea, Karrantzako alkatea, Euskal Herriko lurralde ezberdinetatik etorritako dantzariak. Berriro ikusiko dugu elkar gure jai honetan Euskal Herriko dantzarien egunean. Aurten inguru magikoa eta harrigarri batean egingo dugu. Pozalagoako, txoko eta kobazulo hau, milaka urtez gure lurraren erraietan lo egon den altxor geologiko bat da, baina aurkitu zenetik naturak denborarekin uztartuta zor dezakeen mirariaren lekuko gisa aurkezten zaigu. Guridantzarako parekotasun polita. Aurten gure herriko hainbat taldek urteurrenak ospatuko dituzte. Bizkaiari bakarrik erreparatzen badiogu, muturreko abideak ditugu. Barakaldoko laguntasunak 75 urte bete zituen, jardunean zegoen Bizkaiko talderik zaharrena. Eta Karrantzako mendiaran anfitroiaren 25 urteak. Euskal Herriko dantzatalde guztiek bakoitzak bere adinarekin, zaretenok, izan zinetenok eta izango zaretenok, jarraipenen hori osatzen duzue gure herrikoa altxor bat zaintzeko ahaleginean, gure dantza tradizionala. Denboran zehar sortutako eta gure lurraldeko Euskal Herriko kulturaren erraietan kontserbatutako dantza, Pozalagoako kobazulo honetako eraketa xelebriak bezala. Gorde dezagun altxor hori, ikas dezagun ezagutzen eta maitatzen eta irakutz biezaiogun gure jendeari ahantz ez dadin eta gure herriarentzat den aparteko aberastasun gisa balorako dadin. Hori da gure egitekoa dantzari gisa. Horrela, ongi etorria egiten dizuet Euskal Herriko dantzari egun honetara, zuen lan ona txalotzera etorri garenoi gozatuko duzuelako. Eta topaketak honek, auniz urtez. Hauek izan dira Pedroren hitzak, esan dudan bezala, bera da Euskal Dantzarien Biltzarrako presidentea gaur egun, eta orain ja Bizkaikoak hitz egingo digu. Bizkaiko Dantzarien Biltzarrako presidentea, Jose Mari Oiarzabal Somolinosek, zerbait esango digu ere. Bueno, geusek itxi, segu jantzak ikustera ez berbaitea, baina mendiaran taldeak gure izin dugu dantzari egun bet desberdin egitea. Pentsetan dut leku ez oragarri edala, eta bueno, pentsetan gindun talde gitxi hau etorriko direla distantzia gaitik eta hori dana, baina azkenean zorionez talde eta eskerrik asko etortzea gaitik eta eskerrik asko Karrantzako herriari, mendiaran taldeari, eta bueno, beste alde batetik ni pentsetan dut ikusiko zinduela leku hau, leku zoragarri hau,
eta, bueno, azkenean, hori eingo dela alkatea berba, eta eskerrik asko, baina ez bakarrik ona etorri diren taldea. Talde batzuk geratu dire etxean, ezin etorri, geuse batzuk gaitik, eta hori dana, orduen, danari eskerrak, dantzari guztieri, ze eureri esker, dantza tradizionala, aurrerantza eroaten dugu, eta danon artean, eta, bueno, azkenean, ikusten da, dantza bizi dauela, inoz baino bizi gehiago dauela, eta eskerrik asko danari. Eskerrik asko Jose Mari, eta orain Raúl Palacio Portillok, Karrantzako alkateak ere, zerbait esango digu. Eskerrik asko, arrastion. Bueno, nire partez oso labur, zango naiz. Alde batetik, ongi etorriak Karrantzara, Euskal Herriko bazter guztietatik etorri zareten guztioi ongi etorria gustatuko, motea gustatuko litzaidake. Eta noski, ekitaldi hunkigarri hau hemen egiteagatik, eskerrik asko, nola ez, Karrantzako dantza taldeari, Erika buruan beti, bueno, eskertuta gure partez, eta Euskal Dantzarien biltzarrari posible egiteagatik ekitaldi hau gure herrian. Simplemente, daros la bienvenida a todos a este pueblo de Karrantza. Euskal Herria no es tan pequeño como parece, seguro que los de Lapurdi habéis tardado un buen rato en llegar hasta esta esquina de Euskal Herria. Para los que no lo sepáis, aquí a 100 metros, aquí en la misma cumbre de esta montaña ya está Cantabria. Detrás de aquellos montes de Ordunte que vemos allí tenemos a Burgos. Entonces, para un pueblo limítrofe como el nuestro, el tener aquí este evento del folclore y de la cultura vasca es todo un orgullo. Eskerrik asko. Agora Euskal Herria. Bueno, eta orain bai bagoaz dantzara. Hoi denez, hasiko gara agintarienarekin. Agintariena Durangoko aldea da, baina da modu bat zuei agur esateko, eskerrik asko eta omentzeko, ¿vale? Empezamos con agintariena, esa danza que siempre utilizamos en nuestros danzaris egunas para empezar, para saludar al público, para agradecer su presencia y también para, de alguna manera, haceros homenaje. Así que, aurrera agintariena, dantza talde guztiekin. Hunkigarria, benetan, benetan.
zabaltzea gustatuko litzaiguke. Beraz, sareak erabiltzen badituzue eta argazkiak ateratzen badituzue, ondo legoke hashtag edo etiketa bat erabiltzea hemen gertatzen ari dena ahalik eta gehien zabaltzeko. Hashtag diferenteak ditugu, baina adibidez bat oso erreza dena, hauze da, Euskal Herriko dantzari eguna, mesedez. Argazkiak ateratzen badituzue eta sareetan jartzen badituzue, hashtag hori jarri, Euskal Herriko dantzari eguna. Eskerrik asko. Agintarienarekin hasi gara, ikurrinaren dantza, orintz ikusi duguna, eta Bizkaiko dantzekin jarraituko dugu. Dantzari dantza izeneko dantza batzuk egingo ditugu. Durangaldeko dantzak dira, 100 urteetan jarraian, lurralde honetako herri desberdinetan egin dira eta egiten dira. Normalean, zaindariaren edo auzoetako jaietan. Guztira, 9 dantza dira, eta orain beste 3 ikusiko ditugu. Hasteko, Zortzinango, gero, makil jokoa, eta bukatzeko, txotxongiloa. Esaten dute, azken honek, txotxongiloa, lapur ospetsu bat harrapatu eta jurretako bizilagunek astinaldia eman ziotela, eta hori gogoratu nahi duela. Todos nuestros danzaris nos han saludado con la guintariena, con esa danza que inicia la danzaridanza del duranguesado, y ahora nos ofrecerán otras 3 danzas. En primer lugar, Zortzinango, después Makil Jokoa, como su nombre indica, una danza en la que se juega con las maquillas, y para terminar, Txotxongilo. Durangaldeko dantzari dantza. Zortzinango, Makil Joko eta Txotxongilo. Urrengoa, Makil Jokoa. Ta hasi baino lehen, mesedez, han goian dauden umeak, goiko umeak, mesedez, ezin da han goian egon, jeitzi. Goian dauden umeak. Jeitzi, mesedez, hortik. Mesedez, eskerrik asko. Makil Jokoa, aurrera.
ederto! Eta zati hau bukatzeko txotxongilo. Eta honekin amaitzen da Bizkaiko dantzen lehenengo zatia. Gero ikusiko ditugu beste batzuk ikuskizunaren ia bukaeran. Pertsona daude konektatuta gu ikusteko beste lekuetatik. Eta batzuk komentarioak egiten ari dira, esanez benetan hunkigarria dela hau etxetik ere ikustea. Beraz, agurtzen ditugu horiek ere, eskerrik asko gurekin egoteagaitik, hemen edo beste leku batzuetatik. Eta gogoratu, argazkiak egiten baituzue, mesedez sareetan jarri esandako hastarekin. Euskal Herriko dantzari eguna, hori da hasta edo etiketa. Ikusten duzuenez, Gipuzkoako dantzak egingo ditugu orain. Gipuzkoako dantzataldeak ditugu hemen Goian, baita Bizkaiko bi dantzataldek ere egingo dute, haiekin batera.
ikusiko ditugu gaur arratsaldean. Hasieran, Eibarko kontrapasa ikusiko dugu, hori izango da agurra moduan. Eta gero, Ormatzulo. Duela 100 urte baino gehiago, Juan Ignacio Iztuetak lan handia egin zuen Gipuzkoako dantzei buruz, zuen informazio guztia, musika, pausuak, dantzatzeko era eta abar, idatzita jasotzeko. Horri esker, doinu zaharrak pasaden mendean berreskuratu ziren. Ormatzulo, la segunda de las danzas que vamos a ver, de las danzas de Guipúzcoa que vamos a ver, es una de las llamadas doinu zaharrak, y en ellas los y las danzaris tienen libertad para combinar los pasos siguiendo unas reglas predeterminadas, entre la que está la de que los pasos que incluyan sean cada vez más complejos. Beraz, Gipuzkoako dantzak, hasteko Eibarko kontrapasa, eta gero Ormatzulo. Aurrera dantzariak. Hau Eibarko kontrapasa izan da. Eta orain, Ormatzulo. Gipuzkoako herrietako jai nagusietan erraza da brokel dantza multzoko dantzak ikustea. Guztira 9 dira eta bakoitzean tresna diferenteak erabiltzen dira. Adibidez, brokelak, arkoak, zintak edo makillak. Orain, ikusiko dugunean, makillak dira eta hortik dator dantzaren izena, makil handi. Juan Ignacio Iztueta dejó por escrito la descripción de muchas de las danzas de Guipúzcoa hace ya más de 200 años y entre ellas se encuentra la maquildanza que veremos ahora. Aurrera.
Oso ondo, hau izan da makilandi. Eta, zati hau bukatzeko, jorrai dantza. Honetan, dantzariek aitzur bana eramango dute. Almaseri ingo duzue, atera eta bueltatu edo? Bai? Bueno, ni jarraituko dut azalpenarekin. Kapitainak sortzikoa egin eta gero, talde osoak lurra aitzurrarekin astintzen duenaren mugimenduak egiten ditu, eta ondoren jolasa, hau da, tresnak elkarjo eta zagia haiekin jo. La última danza de Guipúzcoa es jorrai danza, que por muchos investigadores es considerada como una danza de carnaval. Aurrera. Oso ondo. Honekin amaitu da Gipuzkoako dantzen unea edo zatia. Eskerrik asko, Gipuzkoako dantzariak. Eta Gipuzkoatik Zibirura goaz. Orain, Zibiruko dantzak ikusiko ditugu, baina zoritxarrez dantzariak ez dira Zibirukoak izango Bilbokoak baizik. Gaztedi dantza taldeak egingo ditu Zibiruko dantzak. Eta, bueno, importantena da folklorea mantentzea eta azkenean Euskal Herrikoa da eta naiz eta gaur Ziberukoak zinezkoa izatea gurekin etortzea, bueno, gitzienez haien dantzak ikusiko ditugu. Hasiko gara barrikadarekin, horrekin aurkeztuko dira dantzariak eta jarraian ostalertza egingo dute, jauzi bat. Daukizuenez, jauziak gizarte dantza dirak eta borobilean dantzatzen dira. En Eparralde y también en la zona norte de Navarra existen muchas danzas que resultan de la combinación de diferentes formas de una serie de pasos básicos que los danzaris conocen. Se les llama jauziak y hoy vamos a ver
Uno, bailado a la forma de Zuberoa, ostalertza. Aurrera dantzariak. Oso ondo, eskerrik asko. Ta dantzariek ja aurkeztuta daudela, ostalertza egingo dute.
para terminar esta parte de las danzas de Suberoa, veremos seguramente la danza más conocida por el público, que es Godalet Dantza, que es una de las que se realizan en la Maskarada Zuletina. Jakina denez, urte bakoitzean, Zuberako herri batek maskarada antolatzeko ardura hartzen du. Holan, iauteriko egunak heltzen direnetatik herri-herri joaten dira igandero antzezpena egiten, udaberria bukatu arte. Ia, prest dantzariak eta Godalet dantza.
zela benetan. Bueno, urrengoak izango dira Nafarroako dantzak. Kasu hontan, Corteseko paloteadoa edo paloteado de Cortes ikusiko dugu. De Siberua nos vamos a Navarra y vamos a ver una parte de un paloteado. Los paloteados son mezcla de representación teatral y mezcla de danza. Y la verdad es que hay, por suerte, bastantes conservados y algunos recuperados en toda la zona de la ribera del Ebro. Tenemos paloteados en Cortes, como vamos a ver hoy, en Murchante, en Tudela, en Monteagudo, en Ablitas, bueno, en fin, en un montón de sitios. Gaur hemen daude Nafarroako lau dantza talde, nik uste dut ondo dagoela aipatzea nondik etorri diren. Etorri dira Iruñatik, Noainetik, Mendillorritik, Iruñatik eta Berriozarretik, guztira 5 aldera. Eta hoiekin batera, beste 4 talde bizkaikoak egongo dira haiekin ere dantza hauek egiten. Esan dudan bezala, el paloteo de Cortes izenekoan badago antzezpena eta dantzak. Antzezpenean parte hartzen duten pertsonaiek elkarrizketen eta bertsoen bidez udalerriko eta gizarteko gaurkotasunari baita dantzarien bizitza pertsonalari buruzko gauzak kontatzen dituzte beti humorez. Deabrua eta ingeruaren arteko borroka ere badago, simbolikoki bizitzaren alde ona eta txarraren arteko borroka ere antzesteko. Gaur hemen dantzariak ditugu bakarrik, baina jakin dezagun hau herrietan egiten dela antzespen baten barruan. Gaur ikusiko ditugun dantzak dira paseo, cortesías, vals, trenzado doble eta jota. Aurrera! Paloteado de Cortes, hasteko paseo.
cortesías. Hurrengoa, balsa. Dantza hauek zuzenean ikusi nahi baldin badituzue, Kortesera joan behar zarete San Miguel egunean, pasaden asteburuan egin zuten bertan. Eta lehenago esan dudan moduan, badaude alako paloteadoak herribera osoan, eta beraz posiblea da udan, leku desberdinetatik ibiltzea eta varianteak ikustea, ze herri bakoitzak badauka bat diferentea, egitura bera, baina aldatzen dira dantzak eta beste gauza batzuk. Eta orain ikusten duzunez, ja prest dituzue, oraindik ez, zintak hartzen ari dira, eta dantza hau da trenzado doble. Korteseko paloteadoan badaude bi trenzado, bata da simple eta hau da doble. Oso polita benetan. Gaiteroak ere Iruñatik etorri dira, bale? Osea, dantzariak hortik etortzen dira, baina bakizue dantza egiteko beti musika behar dugula, eta herrialde bakoitzetik ere etorri dira musikariak gu laguntzeko. Oso ondo, eskerrik asko txalo horregatik. Prest gaude? Bai?
Venga, ba, aurrera, trenzado doble. Ahora vamos a ver el último paloteado que se llama Jota y lleva este nombre por el ritmo, porque veréis que es un ritmo alto y que irá aumentando y que requiere buena forma física por parte de los dancharis. Así que os animo a que en la medida en la que veáis que la cosa va acelerándose, aplaudáis para dar ánimos. Venga, aurrera. Jota.
Azalo merezita, ez da? Kusi duzu ez, gero eta harinago, eta ez da erreza, ez da erreza. Mila esker dantzariak. Ateratzeko paseoa berriro. Nafarroako dantzak egin ditugu, gaitaren soinuarekin eta gaitaren soinuarekin jarraituko dugu, Arabara gozelako. Gaur, pipauneko dantzak ikusiko ditugu. Dantza hauek birritan egiten dira herrian, normalean abuztuaren 16an, hau da San Roke egunean, eta iraiaren 14an, gurutzearen egunean. Herrian, dantzarekin batera jarraigoa ateratzen da, hau da, alkatea, abadea, epailea, horiek beharrezkoak dira, eta horiekin batera, herria, aititea mama, gazteak, emakumeak, eta abar. Se dice que las danzas de Pipaón, que vamos a poder ver hoy, tienen un cierto carácter guerrero por el uso de palos. Hoy vamos a ver 4. Castañuela, tanparratán, sintadantza eta danza de palos. Aurrera, Pipaoneko dantzak, Castañuela eta tanparratan hasteko. Eskerrik asko.
Orain, tanparratan. Arabako dantzak ikusten ari gara, Arabako dantzaltaldeekin. Hemen dauden guztiak Arabako taldeak dira, Arabatik etorri dira gaur, ekitaldi honetan parte hartzeko. Eskerrik asko guztioi. Hauek dira Pipauneko dantzak, eta hirugarrena zinta dantza izango da. Gaur goizean aurkezpena prestatzen, ibili naiz bilatzen interneten gauza batzuk, eta irakurri dut Pipaunen galdetzen badugu zer esan nahi duen dantza honek, esango digutela aterpea, fruituak, beroa, lana eta atsedena ematen diena gurtzen dutela. Horregaitik, danza del árbol ere izena dauka edo gitzienez hori jartzen du leku batzuetan. Ikusten duzuenez, zintekin egingo dute dantza, herrialde askotan badaukagu zinta dantza bat, beti desberdina, leku bakoitzean, bere eran eta bere arropekin eta bere musikariarekin. Aurrera, zinta dantza. Itxoiteke.
Oso ondo, da, oraindik gelditzen zaigu dantza bat, da, danza de palos. Hemos comentado que dicen que estas danzas tienen un toque guerrero y también he leído que la danza de palos, pues de alguna manera, simboliza el triunfo porque los danzaris levantarán los palos y pasarán continuamente por debajo de ellos. Txarongo du pizkan lasai. Aprobatzen dugu mezuak emoteko. Si estáis sacando fotografías y las subís a redes sociales, por favor, poned la etiqueta Euskal Herriko Dantzari Eguna. Queremos que mucha gente se entere de que estamos aquí celebrando este acto tan especial, en un sitio tan especial y tan bonito. Y una manera de colaborar con la difusión es etiquetar las fotografías que podamos subir a las redes sociales. Prest? Bai? Bai. Orain bai, danza de palos. Honekin amaitu ditugu Arabako dantzak eta prestatuko ditugu hurrengoak, Lapurdikoak. Esan didate, une honetan badaude 60 pertsona baino gehiago konektatuta eta badaude Tarragonatik, Argentinatik, Txiletik, Ipar Ameriketatik eta Euskal Herritik ere hau guztia ikusten. Agur berezia haientzat. Eta gainera komentario batzuk daude, jende guztia dago emozioz beterik. Esto es muy emocionante para quienes estamos aquí y también para quienes nos están viendo a través de la emisión en directo que está haciendo EDB en este momento a través de YouTube. Así que, gracias a todos y seguimos disfrutando y aplaudiendo de este espectáculo. Venga, aurrera. Bueno, bakizue, las cosas del directo. Teknikoak zeuden esko soinua prestatzen, zuek ondo entzuteko eta, deskoordinatu gara pizkat. Barkatu eta eskerrik asko Arabako dantza taldei.
Eta esan bezala, orain Lapurdiko dantzak ikusiko ditugu. Lapurdiko dantzatalde bi etorri dira, gurekin egotera eta haien folklorea erakustera. Eta uste dut ja baditugula prez. Sartuko dira, kaskaro dantzarekin, eta gero makintziki berria egingo dute. En muchos pueblos de... Gora Lapurdiko dantzariak! Dantzariak prest daude jarraitzeko, edo hori ematen du, eta hurrengoa antzoriz mutxikoa izango da. Lehenago esan dudan bezala, mutxikoetako pausoak modu desberdinetan antolatzen dira dantza desberdinak sortzeko. Horregaitik, kasu batzutan, maisu bat izaten da, dantzariei pausuen izenak gogorarazteko. Eta hemen, alboan daukat, pausuak abestuko duena. Aurrera dantzariak, zuek bai zaretela balienteak. Antzoriz, erdizka lauetan. Ezkerta eskuin. Erdizka. Eskuin eta ezker. Erdizka. Lauetan erdizka. Jauzi. Erdizka. Dobla. Erdizka. Jauzi. Erdizka. Erdizka. Jauzi. Erdizka.
Pika eta Ebats. Pika. Jauzi. Eta Ebats. Dobla. Ebats. Erdizka lauetan. Jauzi. Erdizka. Dobla. Erdizka. Bi urrats eta salto bat bukatzeko. Orain, urrengoa Beteluren fandangoa. Dirk Betelu fue maestro de danza de Arrasgoitze y estructuró un fandango muy vistoso que actualmente no solo se baila en Lapurdi, sino que está también en el repertorio de otros grupos de Euskal Herria. Horretarako Lapurdin dantzatzen diren jota pausu tradizionaletan oinarritu zen batez ere. Baina Gipuzkoako jotetan ikusten diren edo arrati aldean egiten diren pausuak ere antzeman daitezke. Aurrera Beteluren fandangoa.
eta falta zaigu testigantza egotea. Datorren urtean, Araban egingo da, eta Laudion egin zuzen ere. Horregaitik, gure kurriña, lehenago ikusi duguna, Bizkaitik, hemengo Dantza-taldean Mendi Aranak, pasatzen dio ja Arabako Federazioari. Bera da Arabako Dantzarien Biltzarraren lehendakaria. Bitartean, jarraitu dantza egiten, jarraitu gure folklorea zaintzen, eta han ikusiko gara, datorren urteko lehenengo zapatuan, Laudion, hau da, urriaren 4. Ia eguraldia egun horretan. Jose Manuel Irastorza, azkenean behar asko indeuela horregaz arkudantza lehen ikusi dugun, behar asko indeu, errekuperetan egin deu, eta, behar asko liburu batzuk hartu dituz, eta, omenaldi merezitakoa, baina, azkenean galapan ingo dugu, eta hori, berak aituten deu, gure aituten dugun moduen. Eurie da, eta harin ingo dugu. Eta lorea, eta bestea da, hori zabaldu inbia da, hay que abrir eso, para que se vea lo que es. A ver, eta beste bat, erderaz esango berak aituten deudana, baina para una persona que es de Carranza, que ha trabajado mucho por las danzas en Carranza, más de 25 años, que es coordinadora de Euskal Dantzarien Biltzarra, y a nosotros también nos está haciendo andar por lo que se mueve ella. Erika, para nosotros es un problema, porque ya con la edad nos movemos menos y nos está haciendo mover mucho. Bueno, azkenean ari ningu dugu hau, arkudantza hau, eta gero honegaz amaitzen dugu, Zeia ordu eta bustirik gauz eta amaitzen dugu.
Thank you.